Bilboko Alde Zaharra. Hemen etxe honetan, Gurutze kalean, jaio zen 1904an Jose Antonio Agirre, Eusko Jaurlaritzako lehendakaria. Joan Santuen parrokian bataiatu zutenetik oso lotura estua izan zuen Jose Antonio Agirrek Bilborekin, naiz eta bere gurasoak gipuzkoarrak ziren. Bilbon bertan zegoen gainera Agirretarren familia enpresa, Chocolates Bilbaínos, Txobil. Hantxe hasi zen aurreneko lehendakaria, izango zena langileei onura sozialak ematen. Agirrek zuzenbide ikasketak egin zituen Deustuko Unibertsitatean, eta urte horietan atletikeko jokalaria izan zen. Urte batzuk geroago, Euskadi futbol selekzioa sortu zuen, atzerrian euskaldunen berri eman eta erresistentziaren espiritua indartzeko. 1926ko urriaren 7an izendatu zuten Jose Antonio Agirre Eusko Jaurlaritzako lehendakaria. Euskadi gerra betean zela. Jaurlaritza sortu berriak Bilbon izan zuen lehendabiziko egoitza. Gaur egungo Karton hotelean. Tropa fasistek okupatu ez zuten lurralde bakarra Bizkaia zenez, hemendik Diputaziotik eta egungo Hotel Kartonetik kudeatu zuten Euskadiko botere politiko eta militarra. Foru Jaurigiko areto honetan egin zuen lehenengo bilkura Agirreren Jaurlaritzak. Hemen sortu zituzten Euskal Unibertsitatea edo Nagusi ikastola. Hemen diseinatu zuten Euskadiko moneta eta hemendik zuzendu zuten Eusko Gudarostea sortu berria. Baina batez ere, herritarren babesarekin lotutako alderdiak kudeatu zituzten hemen. Herrizaintza, hau da, ertzaintza, Durangoko eta Gernikako bombardaketen ostean aurren ebakuazio masiboa eta Bilboko burdinezia. Indar sublebatuen erasoaldiaren aurrean hiria babesteko helburua zuen gotorleku sarea. Azkenerako tropa fasistek erraitu egin zuten burdinezia. Baina hori gertatu zenerako Agirrek nahikoa denbora izan zuen bere herriaren ebakuazioa antolatzeko. Bilboren gainberak Euskadiren gainbera ekarri zuen, baina borroka ez zen bukatu. Agirrek aurrena Turtziozera eta gero erbestera eraman zuen gobernua, eta handik jarraitu zuen Euskal Auzia aldarrikatzen. Baina Jose Antonio Agirrek ezin izan zuen inoiz sekula Bilbora itzuli. Erbestean hil zen, Parisen. Agirre, lehendakaria, gure izaeraren ispilu.